Egunon guztioi, egunon gaurko honetan Santurtziko ikurriñak izango ditugu jokoan San Juan de Dios bandera emakumentzat, Euskotren Ligan eta Euskolabel Ligan Santurtziko ikurriña klasikoa eta nerbioi sariaren eremuan. Honek esan nahi du, luzeak oso luze izango direla gizonezkoentzat, bi eta beste bi laburrak. Eta emakumentzat ere bada berezitasuna, hain zuzen, emakume gaur luzeak laburragoak izango dituztela, baina orotara metro gehiago eta gainera ziaboga bat egin beharrean, 3 ziaboga egin beharko dituzte. Eta marea poliki-poliki badator gora, eta honi buruz ere, xehetasunak eskainiko dizkizuegu, eta lehenengoz, Ibon Gaztañazpi lankidea agurtuko dugu. Ibon, egunon! Baita zure ere, Mikel. Bueno, baldintza oso bereziak aurkitu ditugu nola aldatzen diren gauzak, ordu batzutan. Harrigarria. Atzo harri luze inguruan izan genuena, hor bertan dago, eta begira gaur nola dugun Ibaizabal. Eta gainera, komentatzen ari ginen biok, ez? Urteak izango dira, hain aize gutxikin ekin diogula emanaldi bati, ez? Momentuan, aizerik ez, badirudi, Mikel, natural osorroan dagoela, niri oraindik ez zait joan atzoko estropada handiaren, hau zapore gozo hori, gaur egia esan, beldur pixkatekin etorri naiz, zergatikan, marea erditan jokatuko direlako estropadak eta mareak bizitzen ari dira. Gaur bertan arratsaldean 78ko koefiziente izango da, txikizioaren beldur etorri naiz, ona ea zer ematen digun goizak, baina, konforme, Mikel, orain hasierak honetan behintzat, ikusten da batez ere, urari amogitzen, baina aizerik ez da bilela, eta gero, hemen kale zozketa izaten da, beti izaten da erabakigarria, gaur zelebrea gertatu zait, Euskotren Ligan, Orio lehenbizikotik, Arraun Lagunak bigarrenetik, eta gizonezkotan berriz, Euskolabel Ligan, bi honenak, biertzetatik. Ea, zer ikusten dugu. Laugarren egin garituko dena, seguru asko alaiago, Bai, eta egon naiz, hango patroiarekin, Joseba Amunarrezekin alegia, eta gustora zegoen. Bueno, guazen uretara, hortxe dugu prest jadanik Eritz Hernandez lankidea, inolako arazorik gabe, benetan gaur, aizerik ere ez dugulako momentuz. Egunon lankide aurrera? Egunon lankideok, egunon EITB-ko ikusentzule guzti, gaur aizerik ez dugu eta momentu solaturik ere ez, atzo nahikoa izan genuen gu behintzat hemen txalupan, busti eginda bueltatu ginen etxera eta gaur behintzat momentuz lasaiago. Galdera bat utzi zidan atzoko egunak, nork irabaziko dio egungo txapeldunei Orio indartxu Euskotren Ligan atzo, eta baita Urdaibai ere, banderak begira, jadanik zenbat bandera erreskadan, Bermeokoentzat. Gaur, estropada desberdina. Estropada desberdi honetan, korronteak garrantzia. Nerbioak korronten inguruan ziren, traineruen padokean, eta guk horien inguruan galdetu diegu, bai, entrenatzaileei eta baita arraunlariei ere. Erekin denak, kalenda joan lazegonian, ikusi genuen mare erdian, estropadat, poteko elgante zubiazpilan hor korrente handia doze, zati motxa da kale batetik beste moitzeko, beltza tokatzen joan gaur oso beltza pasako duguna, eta txuria tokatzen dena, pozik atako da ez, eta, espero gu, gutxin ez tartien egotea, ez txarretu zona, baina, hor borrokatzea, eta, talde oso presago. Zagit, gure helburu da arraunketa txukun bat hartzea, eta gu komodo jutea, eta hori da gure helburua. Behin komodo junda, ateatzala. Banderetatik hurbil zabiltzate aurten, gaur izango alda eguna. Zagit, gu egunero ateatze gaira baztea, asik espero, egunen baten aiatzea, eta ojala gaur izatea. Etxeko estropada, pintxatzen dut animoz topera egongo zaretela. Bai, atxoko eta gero ikusita, pena izan zen azkenengo luzien kartatu zena, baina, badakigu gutxienez bengo zerbait badauela. Beste bueltatxo motea espero dugu, eta, astean nola jondan ikusita, nahiko ona izan dela nire ustez, beraz, entrenamentuetako emaitza horiek estropadetara eramatea. Estropada marean 6 orduko transizio horren erdin da, eta normalema korrentiak indarketxena horrek itzeu. Gaur ez da olako efiziente altu egia ere, baina indarrekiko da diferentzik egongo ja. Teorian, marea goraka, betire lasaren azaletik guztuago ibiltzekea, hemen Portugalete osanturtzi aletik baino. Baina, gero ikusi berko. Teknikarien eta kirolarien iritziak, eta, orain nolabait beste tatu sorta bat eskainiko dizuegu, San Juan de Dios bandera izango dugu jokoan lehenengoz, eta gero Santurtziko ikurriña 44. edizioa izango dugu. Hemen ikuspegi zabala, abrarena,
Eta Ibon, goazen datu teknikoak eskaintzera, beti bezala Euskalmet eta Astiko teknikariek emandako datuekin. Beno, lehenbiziko hause, Mikel, nik uste dut gaurko arretagune nagusiena behintzat, naturak emandako hori dagokionez. Marea, begira, bederatziak pasatxoan izan da, itxas bera, beraz, txanda denak, marea erdi inguruan ura gorantz dela, baina goizak aurrera eginala, eta hau da garrantzitsuna niretzako, mareak indarra galduko. Iruterritan da, koefizientea beraz alde horretatik, batez ere, Euskolabel Ligako azken txandak baldintza hobeak izango dituzte, koefizientea aipagarria, 62. 80tik aurrera, marea biziei buruz hitz egiten dugu, gaur arratsaldean 78 izango da, beraz, urak bizitzen eta momentuz behintzat, batez ere korronteari erreparatu beharko diogu. Argi dago, emakumeen ohorezko txandan da gizonezkoen lehenengoan izango dutela gaur indar gehiago Ibon. Hemen datoak. Bestetik, berezitasuna. Aipatu duzu, baina emakumezkoek ara hor irteratik Portugalete aldera. 4 luze eta 3 ziaboga. 822 metro luze bakoitza. Hori da, eta horrari gara ikusten, betikoa, ertzetan, korronte gutxiago, hor Portugalete inguruan lehenbiziko kaleak bai, hor meandro horti dator, eta hor korronte desentekoa, erdian 0,23 metro segunduko, gorantz beti ere, hori desentekoa bada, eta begira, Mikel, hor abran, erdian korronte gehiago, baina datua da, abran korronte gutxiago izango dutela, hemen, goi kaldean baino, Bizkaia zubia ezpian nola baite, enbutu egiten baitu eta hor, urak indarra hartzen baitu. Eta, lehen aipatzen genuena, niretzat, hau da, funtsezkoena. Lehenbiziko txandako, ontziek, 3. baino, korronte gutxiago izango dutela, estropada eremuaren puntu guztietan. Eta azkenik, haizea... Bueno, haizeari buruz prebizioa nahiko apala zen, baina orain anemometroa markatzen duena zehazki 3 kilometro orduko. Baterez, utxaren urrena eta hor vektorean ikusten dugu, nondik jotzen du. Bueno, hau esek datu nagusienak, gure helburua zuei datuak ematea da laguntzeko, ez erotzeko, beraz ikuspegi honek berak ederki adirazten digu Ibon, honek itsasoaren egoerari eta hemen Ibaitzabaleko urei begira ez duela inolako loturarik atzo getxon ikusitako. Hor begira hemen, baina gauzak ikusten dira, esate baterako. Zenbait gunetan, hor goiko irudi horretan ikusten dugu. Ura ispilua bezalaxe, eta beste gunetan nola peltzuneak eta nola izaten dira. Bueno, hemen dugu Tirango eskifaiari dagokionez, ez dauka aukera gehiegi ere aldaketak egiteko, eta gaur bai, mugimendu utxo batzuk, Ibon. 3 mugimendu, Mikel, bat aurrekalaria, Laura Fernandez, barrankari lanetan, horrean Maria Rodríguez. Normalean titularra izaten dena, hauxe da, gainera. Atzo Laura Pardo, aritu zen tosta horretan, eta estriborrean bestea, Boskarren tostan, Estela Pastoriz. Bigarren kaletik, Hondarribia Iker Cortesen taldea, Garmendia patroilanetan, eta bada hor brankaldean mugimendutxo. Espaldatik, biak, gaur biak, Maider Peñalba, Babor espaldan, Estribor espaldan berriz, Marta Ruiz, eta Jasone Michel eta Aintza Fernandez, tostaz mugitu egin ditu, tosta bat atzera eraman da Cortes prestatzen. Bueno, 3. kaletik Cabo da Cruz eta albiste nagusiena txopan dugu, hain zuzen patroilanetan gaur, debutari badugu, Ana Rodríguez, hain zuzen. Hori da, Estela Kalo aritu zen atzo, arraun luze hartuta, eta ara, atzo arraun egin zuten 13 arraunlarietatik, 3 bakarrik errepikatzen dute tosta. Tantza, harrigarria gaur, Javier Lagok bere treniruan, bere untzian, eragin duena. Eta Ibaikari dagokionez ere, hemen patroi aldaketa dugu, Zurina Alberdi txandakatu egiten ditu, eta gaurkoan Zurinek egingo du patroilan. Horretaz gain, beste lau aldaketa ere bai, Estriborrean Amaiur Gartzia, Nerea Diobarro eta Paula Mutxastegi, Baborrean, Babor espaldan beti bezala, Lisa Maziel Mantze. Epailen agindutara kokatzen ari dira, atzo baino errezago, hauek ere, bai, oraintxe Hondarribia, bigarren kaletik arituko dena. Begira, ze zurrun bilak eta ikusten diren, hor, eremuaren erdikaldean ikusten dira, mugimenduak. Ura tiztiratxu dagoenean, Ibon. Bai, hori sinale hona izaten da. Bueno, kokatu dira.
orotara gaur emakumeek besteetan baino 550 metro gehiago egingo dituzte. 4 luze eta 3 ziaboga. Hortxe da. Bai, Mikel, eta azkena esan duzun esaldi horretan, bat luzeago horrek baldintzatuko du, baina 3 ziaboga gehiago, 2 ziaboga gehiago. Bai, oso garrantzitsua. Bakarra egiten dute, lan hori hirukoiztu. Garrantzitsua izango da, maniobra lan hori. Bueno, hauen artean gogoratu zerkapenean, 5. tokian dela Hondarribia 26 punturekin, gora begira, hurbilago dute 4. tokian den Donostiarra, 31rekin 6. baino, Ibaikak 18 bai ditu. Begira, ze zurrunbilor, oraintxe tirandoan lekuan, koloreak, ura ze kolore diferentzia dauka. Hondarribia iadanik, errentatxo hartuta, Tirani segundu bat, Ibaikari 3 eta Kabo 5 galerarekin. Hasi eta berehala, minutu bateko lanean, Ibon. Beno, orain Tiran eta Hondarribia doazen ekune horretan, korronte gehiago dago, kasu honetan alde, eta hori baliatzen ari dira, ezin hobeto Hondarribia eta Tiran. Luze erdia gobernatu dute. Orain Tiranek zabaldo egin beharko du, pixkanaka. Laburragoa izanik baliza artean dagoen tarte hori, mugitzea ere, behar bada zailagoa. Hori da. Zer diren, Mikel? Hondarribia Kabori, minutu terdian 7 segundu, 8 segundu. Datua da lehen kaletik Tiran, ez? Tiran 3 segundora kokatu da, eta hau da albistea, Tiran ez ikustea atzekaldean, ez? Zelkapeneko zuloa. Ba, horrek berak, asko esaten du, esan nahi handia du, Bakarren bate pentsalezake, aizerik zure ikusi izpilu koloreekin da, ba. Ura geldirik daude, ez. Ona, oian iskak, altienea duia, aprovecha momentua. Hau ba, ekipo, aizi hemen, bizkarra. Momentu ontan, anemometroak utxaren urrengoa markatzen du, baina... Bai, Iker, 5 segundo. Hondarribiaren errenta hor da. 5 Ibaika, 7 Kabo, segi, lania. Hau ba, ekipo, una buena fase 3. Hain metro gutxitan, Tienen arte. eta olaturik gabe, Ibon, tarte handia. Erantzuna, urazpikoak emango digu, Ibon. Gaur goizaldean ez dakit zenbat aldiz, txandako pein izango dute. Marea erdian hemen, koefizientea bekin itzait iruditzen, marea erditan, etortzeko moduko leku. Ziaboga honetan, pasa egingo dira denak behin. Egira nola tzirako ditue, eta izerik ez, Mikel, eta izerik gabe hori, eta izerik. Arreka irugoz! 3-0-0, borobila. Irugozen bost! Tiran eta Ibaika pixka bat joan da. Irugozen bost, beharra! Horren Ibaikak etortzeko dauka kale hona. 3-0-6, Tiranek 3-0-6, eta Kabok 3 eta 12. Orain, Sácala! Sácala! Sácala, vale? Galera oso ondia, Kabore. Sigo, lania! Lania! Sei! 35, 6, hau bada equipo, eskasean. 7 y 8. Eta korantzere beste segundo bat atera dira, Hondarribiak Ibaikak. Diferentzia gora doa. Hondarribia nolabait erdibide hortan dago, baina hurbilago dago, orezko txandako ontzien gandik, hauek baino nagusiago da. Ados. Eta hiru. Vámonos. Ibaika bat. Ai, babi. Hiru lanza. Ia minutuko palada bat gehiago joz Ibaika, Hondarribia. Tiran ari da erortzen, 10ko atzerapenarekin da orain, oso urrutik Kabo. Patroi debutaria ere badu Kabok eta den antzemango da. Begira Ibaika nondi datorren, ni Ibaikako patroia banitz, oraindik Estriborrerago joango nintzateke. Pasaden astean sestaoko banderan, Ondarroak gogoan dut, Ondarroa pintzat bai, beste bakarre matere bai, nola goantzen, azterraren gain. Eta orain, Hondarribia, korrontaren aurka eta erditik ez dator Ibaika baino mantxoago. Hau luze txarra, ekipo hemen burua. Hori mire gana. Estamos aquí, que merece la pena. Merece la pena, sinistu.
sinistu y confía. Confía. Bederatzi segundu. Eder baditu Hondarribiak Ibaikaren aurretik. Segi, la niña. Hori da. Martiarena eta Mendizabal erritmoa markatu. Hau bai, Neskak, entzun. Guazen, diente espada, que se nota. Kabore, nola datorren. Begira, Hondarribia bere ere, ongi, nola torri den, hirugarren kalera. Hor garbi ikusten den. Urrezalean, ze kolore ezberdintasun dagoen. Bigarren kalearen gune horretan, hortik ari da igotzen. Hemen ispilua bezala ura. Tiran eta Kaboren arteko tartea gutxitu da, 4 segundu besterik ez. Zeinen garbi ikusten den, nondik datorren kanal. Eta bada Hondarribia, poliki. Haupa ekipo. Bere balizaren bila, gogoratu. Gaur, ziaboga batez, 3 ziaboga emakumentzat. Ona. Santurtziko San Juan de Dios bandera dugu. Jokoan, 8. jardunaldia Euskotren ligari dagokion. Bukatu. Ona. Serio. 34 palaterdian. Serio, raupa. Neskak. Atzo zeltzion, enbiren garmendiak, eritzi, helburuetako bat, arraunketa sendotu eta presakatu gabe biltzea zela, eta hala. Beherantzere oso ondo Hondarribia, Hemen txeditugu, lan erditan orantxe. Ziabo hau dago arriskutsua, korrontaren gatik, Tiran eta Kabo parean datoz. 19 segunduko atzerapenarekin. Ongi. 6 eta 28. Hondarribiaren denbora. Segurutik jo dute, errenteriako. 6 eta 37, bederatzi segundu gehiago. Orain oso parekaturik, kosta bat aurretik Kabo. Baina orain Tiranek... 6 eta 47, Tiranek 6 eta 48. Kale hobea du, esente hobea gainera. 1, 2, tiro, 3, final, 4, 5, 6, Begira, segituan Hondarribiak, 3 segundu bat abatera Ibaikari. Hemendik aurrera errojupeko lana egingo dute Hondarribiarek. Horrelako errentaren jabe izanik, pentsatuz ea, gero horrezko txandan ze gertatzen den eta punturen bat hurbiltzeko moduan diren, 5 puntu gehiago ditu horrezko txandan arituko den Donostiara. Eta lankideok haizea aipatu duzue hutsaren hurrengoa zela, 4-3-2 kaleetan zertxo baite joten ari da, lehenengo kalean haizerik ez. Anemometroak 5 kilometro orduko markatzen ditu orantxe. Bai, celebrea haizea nondik ari den jotzen, une honetan. Geuk emanaldi hasi ezkerostik, begira, aldatu eginda. Lehen nola baita itxaso aldetik zetorren. Orain barrukaldetik. Hori da. Nabarmen. Haizeak nola baitere, haizearen indarra baxua denean, aldakorrago izaten da, nola baitere egonkortu arte. Noiz egonkortzen da, indarra hartzen duenean, 8, 9, 10 kilometroduko inguruko zera hartzen duen, orduan hartzen du. Norabidean osagai hori. Hondarribia berriro ere. Honda berriro, lehenengo luzean 6 atera dizkio Ibaikari. Bigarrengoan 2. 8 joan da errenta. Eta orain berriz 15. Eta Tiranek oraintxe berriz, segundu pare bat. Kabo. Tiran nola harrapatuko duen, zerak, horko kabinak, Bizkaiko zuen azpiko kabinak. Hola, begira, orentxe. Bueno, hori bisitari diren entzat eta... Itxas gora denean, Mikel, Maria bizitan... Bai, itxas gora denean eta arraunean, nahiko gertu pasatzen da, Justo kalantabak ere, bai, ¡Izquierda! ¡Cuelga! ¡Cuelga al suelo! ¡Cuelga al suelo! ¡Va! Equipo fase 3 Viking, bai! Amartzia bogarako! Bai, zer dituzte, bai. Dale! Dale! Oso ongi. Amazazpik, segundoko errentarekin. Ekingo dio. Segi bestiak lanian! Ez dira kalearen bakarrik, 17 segundu horiek. ¡Listo! ¡Va! ¡Sácalo! ¡Sácalo, estribor!
9 eta 57. Hirugarrenera egingo duela, Hiru-laugarrenera. Bai, libre izan da. Kabo libratzeko. Kabo libratzen. Equipo etxea, Hamar 0-lau Ibaikari. Tiran pasa begira. Goiko ziabo honetan gurutzatu gabe sartzea gaur askoz ere larriagoa da. Dagoen korronte honekin. 10 eta 14 Tirane, Kabok 10 eta 18. Eta maniobra ostean orain egon kortuta, Hondarribia eta Ibaikaren arteko koska 17 segundotan. guazen, batea! Begira, enfilazioa. Segitu laugarrenera, tandi sartu. Are taldera. Beste 6 metro. Normalean, 1389 metroko bi luz egiten dituzte, guztira 2778 metro, gaur 3300. 3328 zehatzak izateko. Eta ohiko ari zaigu bihurtzen, bigarren kale kontzia laugarrenera joate ikuste. Pasaren astean erizen ikusi genituen alakoak. Orain, Tiranek helduko dio lehenbiziko kaleari. Zuen aukerak gehiago ere joateko are taldera, baina ez du beharrezkoa ikusi. Noski entrenatzailearen agindua jarraituz, Garmendia patroia, miren. Hori da, ekipo! Neskak! Gauza bat! Vámonos, 20 de remada, bikin! 9 segundos. Guazen gehiago mila! Tartea, gora! Bizkarra! Eta denborak aztertuta, Hondarribia, Mikel, bigarren luzean. 3 minutu eta 28 behar izan ditu. Hirugarrenean 3 minutu eta 21 bat. Nahiko antzekoak dira denborak. Pisa atrás! Pisa atrás! Pisa atrás, 19! Pisa atrás! Bueno, mutilen eskola eta nesken eskola Hondarribian. Bizkarra sartze badeu nobaitu igual. Baixu bakararekin landutakoa da, Ibon. Salta final! Horrek usten da. Salta! Salta! Urruti Samar, Tumba! ongi etzanaz, Tumba! bukeran denbora emanez. Tumba! Tiranek eutxi egiten dio, Hirugarren postuari. Hau albiste izan daiteke. Tiranek atzean ur dezake Kabo gaurkoan. Hondarribiaren kale aldaketa honek nolabait onura izatekotan hauxe egin behar da nire ustez. Era bat joan, istriburrera. Era bat. Hor bukatuko du. Camarero, Iraia! Mendianeri! 20 segundo. Azken 1 metrotan. Gaio! Azken metroak. Hor da Ama Guadalupekoa. Horain bai begira. Tendena ematen. Bai Hondarribia. Gaio fuera! 13-0 bederatzi. De puta madre! Arriba! No, Arraunek 13-0 zazpikoa markatu zuen hemen, 2008 batean. Hor dator orain Ibaika. Bai! 13 eta 11. Soluzion egin du azkeneko. Tiran aurretik, Tiran hirugarren. Hemen dator Tiran. Bai Tiran. 13 eta 45 eta Kabo. Nola ospatu duten, 13 eta 45 Tiranek, 2 segundo gehiago, 13 eta 47 Kabo. Referentzia beraz, Santurtziko San Juan de Dios bandera irabazteko, Hondarribia jarritakoa da, 13 minutu eta 9 segundo. Horrezko txandaren aurretik, tartetxo bat iragarkientzat. Egunon berriro guztioi gaur Santurtziko San Juan de Dios bandera jokoan eta oraingoz lehen txanda bukatu eta gero Hondarribiak lortu du denborarik onena, errenta handiarekin gainera. 13
0:40-44 bideo finixarekin zehaztuta duzue datu hori. Ibaika bigarren, 3. tiran, Kabo 4. Aurrera, Eritzerren. Bai, nagusitasun oso zirabazi du Hondarribiak eta gu bertako patroiarekin Miren Garmendia zorionak. Eskerrik asko. Zu hemen, haizerik ez du ikusten, baina lehenengo luzean haizea entzun dizugu esaten, ez dakite, haizea badago gainean edo? Berez ez dago, baina momentu batean rafaga txiki bat etorria eta porsakasonik abixatu iteiet. Kalearekin ez dakit, ez zen kalerik onena, lehen eta 3. luze oso onak egin dituzue, buelta kostatu. Zubi parean abisua pasa dezu, hemen dago horrena, zergaitik, zerra aldatzen da hor? Bai, azkenian bagenik, ez nahi ez genuen kalia zan, baina, azkenian ere olako suerte sorpresa faktoria beti dago, eta ondo jokatu ditu gure kartak. Lehenengo eta 3. luzia klabea zian, pixkat bai laguntzen zigulako kale honek, ondo aprobetxatu ditugu, eta 3. eta 4. gorrenak zian, eta hor dena eman dugu. Hor, zubi parean zerbaiten nahasia dago? Bai, pixkan nahasia zeon zati bat, eta hor gortu indeu pixka bat, eta ondo junda. Zorionak, ea, korrontek, orezko txanda horra bideratzen dizuen ere. A ber, hola dan. Ostura, Noski. Ez da res guztutxo, Mikel. Hori patroi asko ipasatzen zaie, askori. Hondarribiak egin du berea, erreferentziak ere hor daude, eta orain horrezko txanda, lehen kaletik Orio, 2. Arraunlagunak, 3. Donostiarra, 4. Tolosaldea. Eta epaileen aginduaren zain daude jokatzeko, eta eskifaiak errepasatzea egoki. Alde batetik hori dagokionez gaur, badira, mugimendu batzuk, batipat, Ababorreko banda. Hori da, Ababorrean patxi frantzesek nola freskatu egin du, gaur nagore urdapileta, Usue Urra, Noa Piaño eta Elena Merino, arraunerako, 4 aldaketa Ababorrean, estribornean, Madri alkein, sartu du, 5. tosta estriborrean, atzo nahia badiola bete zuen, tostan. Hemen Etxaberen taldea, eta hemen ere, aipagarria, azkenean, hasierako hor zerrendan, Pescador ikusi dut, hasierako zerrendan Piñeiro jarri digute. Zerrendan alaxe dago, aldatu duena Etxabek bintzat, Ana Perez, estribor espaldan. Eta hemen Urtizberearen taldea, Donostiarra. 2 aldaketa egin ditu, gaur ondiz leku barri, Babor espaldan, eta estriborrean 5. Irene Iguain, arraunerako. Eta Karamendi Lekitxarari asteburu osoko lana jarri dio. Eta 4. kaletik Tolosaldea. Nire kontuetan aldaketa bakarra, Mikel. 5. tostan, Irati Salazar. Bai, aurten fitxatutako emakumea. Beno! Ea ba. Arazori gabe, kokatu dira. Eta zain daude, kirolaria. Ateratzeko, lehenbiziko bikaleak oso onak dira. Gira, izia dabil, mugitzen hortxe. Lehenengo txandan utxaren urrengoa izan dugu, 5 kilometro orduko. Horitxe izan da iziaren. Gora egingo du iziak, Erne, kirolariak, prest. Zuzen asko dabe, bar? Bai. Horrendikan lehorretik bandera txuririk ez dute jaso. Orain. Erne bera. Semaforoak edukari horrendik. Gorri. Bai berdea. Balekoa. Arraun bizi, lehenbiziko paladatik, oso bizi. Asko dago, jokoan. Batzuk bandera irabazteko gogo galanta, eta besteak ligaren bila, Arraunlagunak 43 punturekin, Oriok 41. Bandera bat gehiago irabazia du, Oriko, 3. Oriok, Arraunek 2, Donostiarrak 1. Tolosaldeak 3 segunduko galera. Arraun oso bizi, 43 palada, Arraun. Eso es. ¡Fíjale! 19. Arroita bat palaterri Donostiarrak. Tolosaldeak geratu kale horretatik, beirantz, normala da, Dronak erakusten digu, droneak pixka bat Oriotarren branka aurretik dala. Orain Orio eta, segundutxo bat, Donostiako 2 ordezkariei. Orain kaleari eutxe egingo diote, denek. Kontua da, orain alde duten hau, gero kontra izango dutela, hori da hemen historia.
Donostiarrarentzat, argi berde bat bai, Tolosaldeari kalea irabazi dio, eta Donostiarrak bigarren lutsa estriborrera egiten duen guztia, Arraun Lagunak entzat ere ona izan daiteke. Etortzeko salvaziorik Oriok ez dauka. Tolosaldeari da sufritzen. Eta Izarol estadioren agindutara. Kale zozketan, ez baita bakarrik, kalea bera, ondoan zein tokatzen den ere bai. Oso garrantzitsua da. Zein egun duen, eta zein izango den bere jokabidea. Batzuk joaten dira, haien lanari zuku gehien ateratzera, baina beste batzuk pentsatzen dute, auzokoari mesederik ez egitea ere, jokoaren zati garrantzitsua dela. Tensa equipo, tensa. ¡Vamos! ¡Tres a la pared! Metro pasatxo, ordoa. ¡Arriba! ¡Arriba! Equipo! Orioren parean kokatu dira, Arraun proa, Donostiako bitraineru. Arraun proa nazaz. Hogeita mazazpiz paladan Arraun Lagunak. ¡Aya! Pescador, Izabete pescador. Nahikoa estu badoaz biak ere, Orio eta Arraun Lagunak balitzaren bila. Hor goitik ederk ikusi da. Nahikoa estu badoaz. ¡Atenta! ¡Bat! 10 contra la equipo. ¡Ay! Argi ziago honi, asko tirako diekora eta nahikoa estu badoaz eta biak ere. Hemen txedira ba. Ondarribiak hor markaturikoa. 3 minutu, borobila. Ongi trabestu da sartzen iztenak, argi. Denak ere nahikoa osatxa. Zabalen Orio bera, da. Donostiarra ondo, Ondo era. Bai, ondo. Segundo erdi batean dena. 2:54 hartu diote Arraun Lagunaki, 2:55 Orio eta Donostiarrari. Eta Ondarribiak txandako garaia baino 3 segundo gehiago Tolosalde. Donostiarrarentzat gaur egun ona izan daiteke. Orain Donostiarraren jokabideak berean eragin handia izango du, baina baita Arraun Lagunak eta Oriorenak. ¡Suéltate! ¡Suéltate! Orain egoera dagoen bezala, Donostiarrak dena aldeko du. ¡Acaba! ¡Ay! ¡Acabó! Eta mazaz ala terdian. Oso berdinduta, Tolosa Ziabogan sortzira zen orain 10. Begira, Donostiarrak zer egin duen, estriborrera jo, Arraun estriborrera joten utzi, eta hor erditik doan, korrontiakora. Hau ez da ona, Oriorentzat. Orain segi egin behar lanean. Eta gero zabaldu egin behar, Oriok Ziaboga hartzen. Metro batzuk. Ordu galera, bai. Orain korrontea gehiago ez du Oriok, baina metro gehiago egin behar, erremedio hori gabe. Donostiarra bakarrik jarri da, buruan, segundo txola. Gaur dena aldeko du, Donostiarrak, Diferente izango da, laugarren luzea, Laugarren luzean, Arraun Lagunaken jokabidea oso ezberdin izango da. Orain Ziaboga egin behar du. Bueno, Arraunek nolan ere, orain badu aukera, estriborrera gotortzeko, Nik uste dut hobeto torriko litzak, begira, Orio azila zabaltzen, begira Orio orain, pixkanak balizaren bila joateko, metro gehiago egin behar. Eta lankideok hemen ondoan dugu Rufo Urtiz berea, eta beren eskei, Ibon, estriborrera joateko eta joateko esan ez. Bai. Dena aldeko du, aukera guztiak ditu gaur Donostiarrak, asko falta da, ikeragarri falta da. Orio segundo batera ikusten duzue. Begira Donostiarra, begira orain, eta Arraun ere bai. Minuto hacia boga, equipo. Atentas, Tolosaldeak 11ko atzerapena du. Pin! Ondarribia baino 2 segundo gehiago erabiltzen ari da. Ondarribia momentu zelkapeneko 4. litzateko, lehen txandako garaia. Donostiarrak hemendik balizara bitartean, nik uste dut segundo bat lortzeko baldintzak badituela. Hori ere ongi erantzuten ari da. Begira beste segundo bat Donostiarrak. Ontzi oso bat, GPS-ak emandako datuek. Nik esango dut Ziabogetan asmatzen badu, banderaren kartena da goreko eskuetan. Donostiarrek. Bai, 4 segundo.
Hauxe du momentua, Azkeneko Asmatu egin behar da. segundoetan. Biziamo gauetan asmatu egin behar. Denak ere nahikoa ez du, 6 eta 17. Denak ere nahikoa ez du. Dotorea. Parekatuta Orio eta Arraun. Begira, Arraunen hobea ziagoa. Begira. Zenbat lehenago giratu duen Arraunen. Zuzendu orain. Bai, zeinen ongi ikusi dugu. 6 eta 17. Donostiarrari 6 eta 23 Arraun lagunaki. Hori ere bai. Eta Tolosaldeak 6 eta 29. Aurrez Hondarribiak 6 eta 28 markatu. Orain, Donostiarrak Arraun lagunaki 6. Hori 7. Hauxe du, estropadako egina momentua. dauka, Donostiarrak egina dauka. Bukatu egin behar lanak, aberiarik ez eta bar, baina... Bai. Gero etortzeko, eta batez ere, Luzearen bigarren erdian dena aldeko izango baitu. Eta Arraun, iruditzen zait, Arraun seguru gero, laugarren kalera joango da. Eta Arraunek beste helburu bat ere izango du gaur. Bandera da. Hori puntua sartzen badio, sailkapen nagusiari begira. Bai. Orain biko errenta du. Hori ere badago jokoan, ez bakarrik San Juan de Dios bandera. Pare bat ozta, bai, aurretik, Arraun lagunak Orioren aurretik. Orain bede horretan, diferentzia. Gauza handirik aldatu. Eta Tolosaldea lehenengo aldiz Hondarribiaren denboratan. Gatzeko lehian, Orioko 36 palada, Arraunek. Arraunek 2 segundo orain hori. Biak 36 paladan. Hortxe dira, Ligaren bila doazen bi Arraunen kartea. Eta gero buelta hartzen dutenean. Donostiarra joango da aretara, zuzenean. Arraun lagunak ere bai, metro gehiago. Oriok lehenbizikora joko du segituan, bai. Bigarren luzean eginikoa, baina Arraunen kasuan askoz ez ere nabarmenagoa iruditzen zaigu, ez? Ibon, izango dela. Bai. Movimentu hori. Tolosaldeak orain lehenengo aldiz une batez Hondarribiaren azpitik, segundutxo bat. Hori ekipo! Hori bat! Gaur amagosteko alantza aterako dute. Ongi atera ere. Hori hor geratu da. Hori hor gertatutako egoera tamalgarria. Ea ziaboga, hori salbatu behar da. Atrás! Atrás! Eso es ekipo! Olas López eta Maider Zumeta ritmoa markatuz. Nerea Perez entzuten dugu. ¡Sigue esto! ¡Preparalaiz! Laitzolarteria bizua. Segurutik. Traineruko abantailarekin. Bai. Azkarraterako du gainera, Olartek Arrauna. Arraunek zenbat hori. Eta 27. Baina trainerua, Arraun pasa eginda. Hori bai, trabestu gabe. Biak. Bai. Honerea Donostiarraren maniobra. Hiru favoritoen arteko. Ateratzean diferentzia gutxiago nire ustez. Orain segituan Orio favorera. Tolosaldea ere joan eginda. 6 segundo, ala eta guztiz ere. Donostiarrak azken luze honetan Arrauni 6, Hori 9. Eta urdurritasuna Rufu Urtiz berean, oso garrantzitsua da garaipen hau, pasatu dutena pasata, benetan energiaz, berriz beteko du trainerua. Egina dauka. Eskutan dute. Errespeto osoarekin. Bai. 6 segundo Arrauni, eta kale hobea eta Arraunean begira nola doz, eta 6 metro bakarrik. Falta dira. Tolosaldea orain Hondarribiarekin lehia hipotetikoan. Arraun eta Orioren artean 3 segundu badira. Bai, kokatu dira dagoeneko. Erne, Donostiarrari 3 segundoko zigorra. Zergatik, Mikel? Errepasatu beharko genuke gero, palak gurutzatu. Zerbait gertatu dago. Hemen, kaleak estuagoak ere badira. Begira Arraun badua. 3 segundoko zigorra, ala ere, beste 3ko altxorra izango lukete.
Begira. Arraun oraindik kokatzeko, Orio kokatuta bere kalean. Orain Orio badu bestera, gozpen bat hemen, ere mugatzeko baliza bat jarri dute, hori ere horretik utzi behar. Ala eta guztiz ere, okerra hundirik ezpada, Donostiarrak eskura du San Juan de Dios bandera. Santurtziko egoitza honek 100 urte beteko ditu. 2024 urtea. Mutur honetatik hori salbatuta, orain, hori bihurtuko da autopista. Erne, Orio Arraunekin segundu bateko tartean da. Baina orain Arraunek oso zati hona dauka, Begira hor, ura, ispilioa bezala. Bideo finixarekin erabaki beharko da agian, bigarren postu hori. 200 metro falta dira eta parean datoz. Baina nikoan egin behar banu, Arraunek baldintza hobeak dituela. Izango nuke. Bandera Donostiarrarentzat izango da. Ligarako puntu horrek zenbat balio du. Ikaragarri. Zenbat balio du ligarako puntu horrek. Puntu bakar batera jarriko litzateke Orio. Aurretik sartu ezkero eta bestela 3. Ea ba. Donostiarra aurretik. Arraunek segundotxo bat hori. Orain bi. Bandera Donostiarrarentzat. Hor da Donostiarra, bai! 12:48. Garbi Arraun. Bigarren Arraun, oraintxe Orio. Bai Orio. Arraun lagunak entzat 12:55. Erne, bukaeran 4 segundo bakarrik izan dira. 3ko zigorrarekin, segundu bakar batek emango dio garaipena Donostiarrari. Tolosaldea. Bai Tolosaldea. Tolosaldea Hondarribiaren atzetik. Hondarribiak 13-0 bederatzi, Tolosaldeak 13-13. Beraz, datoak hauek. Eta momentuz ospakizunik ez, Donostiarraren etraineruan. Bai, az daitezke lasai ospatzen. Baina, hala da, azkenean... Zigorraren berri baute daukate? Entrenatzailea seguru baietz. Behar bada gorde egingo zuen albiste txar hori. Eskifaia ez larritzeko, ez da? Zer egingo zen uzketzuk, Ibon, kasu hortan? Nik ospatzen hasian egoke, badaki? Bai, ospatzen bai, baina entrenatzailearen larruan jarrita, Bana zainep bai. Orantxe, bideo finizarekin aztertu dute eta... Ez du ikusi, baina epaileak aterako zion, bandera, eta segundu hoien bildurra izango zuten, dudari gabe. Eta horren berri izango zuten aia. Eta negar malkoa traineruan, gaizki pasatu du eskifaia honek, eta benetan behintzat orain gozatzen ari dira. Oso ongi, estriburrankeko, Olas López. Estriburrera pasaz. Ez da gipa, pala jo dituztela ez dago zalantarik. Hemen kaleak, iztuagok ere badira, horrek merezi aldu zigorra. Bat zabal, ez da giparik. Bueno, hor dago, epaila jarritakoa. Haizea txanda honetan 4,8, lehenengoan 5,0. Bere horretan. Behartzuten, Donostiarrako arraunlariek horrelako albiste hon bat. Eta jaso dute. Donostiarrarentzat bandera eta arraun lagunakekoak ere pozik izango dira. Bandera ez, baina hori puntu bat gehiago sartu diotelako. Eta orain zelkapen nagusiko errenta 3 puntukoa delako. Hain zuzen, atzo Oriok jandakoa, gaur errekuperatu egin dute. Beno, kaleetan pronostiko bete da, nondik eskarre biltzen den eta bar. Hor kronoak, 12:51, Arraunek, bigarren tokia, gero Orio, 4. Hondarribia lehen txandako garailea, eta hemen zelkapen nagusia. Arraun lagunakek, 50 puntu, bidergoan sendo, Orio lehiakor 57rekin. Donostiarra eta Tolosaldea jarraian 29rekin, eta berdinketa hausteko 2 garaipen ditu Donostiarrak horregatik 3. dira. Hondarribia jarraian,
eta azken tokitan Ibaika, Kabo eta Tiran. Eta berehala jasoko dute San Juan de Dios erakundearen bandera Donostiarrako kirolariek. Eta batipat patroiarentzat oso egun latzak pasa eta gero momentu ederra izango da hori. Bueno, zer berdintasun, Arraun Lagunak eta hori horien artean ere, Bueno, eta Donostiarren artean ere, Donostiarrak kale hona bai, baina erakutsi du, ligako borroka horretatik kanpo egon arren, 11 puntuko desabantaila bai baitu, lehen erakutsi zuena, berretsi du, edozein unetan, eraman dezake, eta eramango duela. Ederki, Eritz Hernandez prest dugu protagonistekin, aurrera. Alaxe da, Olatz Lopezekin gaude, Donostiarreko arraunlari irrifartxu zorionak. Eskerrik asko. Bueno, ez dakit horre arrauna jodezue, ez dakit nola bizizan dezu hori barrua main. Bai, aurretik angindoa zen, ziaboga hartu du nereak eta pixkat zabal hartu deu. Eta nik uste kaliak ez dugu daudela, eta azken momentu esan digu nereak kontuz arraunak, Tolosa zetorren ziaboga matea eta palak ikutu ditugu. Jakitun zinaten orduan isuna egon zitekela, orduan ez dakit horrek aldatzen aldu arraunketa, estutzen aldu, nola jardun dezu hortik aurrera? Bai, konstiente ginen, gaina juezak bandera atera digu, eta gure helburu bakarra zen 3 segundu mantentzea altzan modun, eta bueno, burruka estugoa izan da bukaeran, margena txiki guazalako, baina bueno, oso guztua emaitzakin. Zer suposatzen du bandera honek Donostiarrentzako? Aste ezaiak izan dira, negarrak ikusi ditugu orain pozik, zer da zuentzako? Bai, pena bat izan zen Oriokoa, amorru handiak ingen den barrutik, bai gure buruakin, da bai uste deulako izuna pixkat handia zala, baina bueno, gora etorri gara eta oso pozik, ez dakit. Oain disfrutatu bandera horrekin eta zoriona berriro. Eskerrik asko. Bueno, patroien elastikoa, Euskal Irrati Telebistaren saria, Miren Garmendiarentzat eta Euskal Irrati Telebistako informatika zuzendariak Iñaki Regidorrek eman dio elastikoa Garmendiari. Gaur puntu gehien Rea Perezek bildu ditu 8, Miren Garmendiak 7, Tirango del Riok 6, Zurina Albirdik 5 eta debutariak Ana Rodríguezek 4. Bueno, hain ohikoak ez diren patroi batzuentzat, bultzadatxoa. Eta zelkapen nagusian 3 puntu eder baditu Garmendiak Nerea Perezen aurretik. Eta gaurko garailen azken alegin hori, azken txampa hori eskainiko dizuegu jarraia. ¡Sígale! ¡Sígale! ¡Pisa ahora! ¡Pisa ahora! ¡Pasen, equipo! ¡Ay! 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 ¡Eso es! ¡Se divierten! ¡Aprieta, aprieta! ¡Pasen ello! ¡Últimas 20! ¡What! ¡Tavi! ¡Ta! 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 ¡Arriba! ¡Arriba! ¡Sígale! ¡Sígale! ¡Pasen ello! ¡Pasen ello! ¡Eso es! ¡Se divierten! ¡Se divierten! ¡Va, equipo! ¡Eso es! ¡Sigue! ¡Sigue! Vale, Choy. Irabazi, nekea eta bestetikan albiste honaren zain, ez? Bueno, hemen Arraun Lagunak badator, eta norabideen azterketatxo bat ere badugu prest, zuei eskaintzeko. Oso estropa inteligentea egin du, Batzire azken egun luzean hartutako erabaki horrekin eta Arraun Lagunak. Jakin izan du, aukera bat utzi dio Donostiarrak, eta hori utzi bat. Bi gauza zitu jokoan, eta garrantzitsuena behar bada ligari begira lortu du Orionen aurretik branka sartzea. Eta lidertzan hortxe dira. Astu dio, badu elastikoarekin lan pixka bat. 3 puntu, somat estropadaren faltan, 6 faltako. Guztira, 6 falta dira, horietatik bere 8 jokatuta, baina praktikan 7. 7, Korineko gora beraren ondorio. Baina beste 6 falta dira. Cuidado que ya se para arrastre.
Bueno, liderrak ere hortxe dira, liga biziri dago, alata guztiz ere. Ez da koltxo txarra, Ez. 6 estoparen faltan 3 aurretik. Gaur bukatuko balitze garaipenen leian Oriok izango luke berdinketa alde, 3 dituelako eta Arraun Lagunakek 2. Bueno, hauxe da. Leia ederronek eman diguna, baina banderaren bila hurbiltzen ari dira Donostiarrakoak, bi bitartean norabideen errepaso. Hemen ditu. Oriok. Baina, Oriok erdite joan, gero zabaldu egin behar. Donostiarra natural. Eta ja, baina. Metro bat ere ez, diferentzia. Lehenbiziko luzean. Bigarrenean. Orio parroa egin behar. Hori da. Eta Donostiarrak natural. Hirugarrenetik. 4 metro gehiago. Orio. Bueno. Baina oso modu antiran. Horrek, ziagoan baldintzatzen du. Berriro ere barrura eta gero kanpora. Donostiarditik eta gero... Gero Aret aldera. Nabarmen. Orio berriro ere. Hauek bai. Portugaletera hurbilduta eta hemen garaia. Oso alrebesa gaur lehenbiziko kale hori, Oso alrebesa ere. Horda, Nerea Perez sariak biltzen eta Fuensanta Ikaza Andereak hospitaleko arduradunak emango dio San Juan de Dios bandera. Hortxe da momentua. Bigarrena urteko etxean irabazi zuten, Fabrika bandera. Beira. Ibai Zabaleko uretan, garaipena eta ze barne poza. Kirolak 15 egunetan. Eta batipat Nerea Perezentzat. Mikel, txaponaren bialdeak 15 egunetan, horixe ezagutu. Hori da kirola, Bueno, ea Arraunak goian dituztela ikusten ditugun. Eta irudi horrekin, emanaldiaren lehen zatia amaitutzat emango dugu. Gizonak ere, beroketa egin da hortxe dira berehala lehen txandan arituko direnak. Agintarien ontzitik pikin bat aldendu. Eta gora Arrauna! Sorionak! Jai arriba Donostiarra, Arraun elkarteko emakume eta oroar, partaide eta zale guztiei, iragarkiak Jaun Andreok eta berehala Santurtziko 44. ikurrina izango dugu jokoa.